Eta gero ja nagusiagotan, holan agineko mine egoanean, eta zer hartzen zan, edo zer iten zan. Askori, gure gazte egiten nien, gabien niguel da, aire gomina zegoen zen, askori ekartu otza. Handi bine, haman da, otza, askori eta holan bine. Bai, orduan, otza imintea izaten zan, ona? Otza, bai, gero, lehizet, orduan betzau, lehizet zazanaz. Bai. Kongelada egiten zen. Ez ebez. Bai, askorea iminten zen duen orduan. Eta belarriko mine eta egoanean? Bai, belarriko mine eta behigu, bai. Belarriko mine auto zan, behigu izan txarra, behigu mine ino. Begikoa? Begize ino zeugina, behigu. Eta, bai, eta begiko mina zer da lata? Manzanili egin zan. Ah, bai. Manzanili egin aizazura zirutzen. Bai. Kabu bataz da, apeldu dupin juraz garbilu. Eta belarriko mine auto zanen horrizioa puruman, horrizioa zeren batera botan da, alabizeko